Adarretatik jaialdia aurten zarautzen ospatuko dena, ustaiak 20, 21 eta 22 bitartean, ba, aniztasuna eukiko du bere programazioan. Esate baterako eukiko ditugu nazioarteko taldeak eta euskaldunak. Horien artean, azpimarratuko dugu, ba, The Soul Jazz Orchestra, kanadiarko seikote bat datorrela. Beraiek lan berria aurkeztekotan daude eta, bueno, bira batean dauz Europan barrena eta Zarautzera etorriko dira, hain zuzen, Uztaiako gehian ostiralean. Bide batez ere ukiko dugu Mikel Urdangarin, bere taldearekin, eta Mikelen gauza da, ba, aurten aurkeztuko duela zinemaldian Margolaria izeneko filma, bere buruz egindako dokumentala. Eta lujo bat izango da Zarautzen eukitzea bera aspaldiko partez bere seikotearekin Musika Plazan larun batean, Uztaiako 21. Beste talde azpimarragarria, Elkano Browning Cream, irukotea, Bor diska berria besopean dakar, eta, bueno, kasu honetan, ba, Dave izeneko gitar joleak ezin izango du jo, ze kanpora doa, baina bere ordez, ba, proposatu zigun Mikel Azpirozek, teklatu joleak, Jean-Marie Ekai etorriko zela iparraldeko gitar jole ospetsua, itoitzekin eta ibilitakoa 80 hamarkadan. Eta, bueno, ba, guretzako sorpresa ederra, eta zentzu horretan izango da, ba, esperimentu bitxi bat, non Elkano Browning Cream eta Jean-Marie Ekain bitartean egingo duten showa. Bestalde daukagu Bilboko 9 lagun osotzen duten talde bikaina, ska, jamaikar doinuak lantzen duten taldea, Akatz, hauek ere 25 bat urte daramate ibilbidean, sekulako soinua burutuz eta hainbat bira egin dituzte Mexiko aldean ere, eta, bueno, izango da festagarria eta oso divertigarria ukitzea haiei, hain zuzen, Uztaiak 21 Zarauzko itsaspasalekoan gauez. Zinaztu Rafa Rueda ere bizkaitarra, egongo da bere taldearekin, disko berria aurkeztea dago eta plazaratuko Musika Plazan plazaratuko duen disko hori ere aurkeztuko digu, baita ere azken aldian landutako bere repertorioa. Era berean egin dugu kolaborazio bat aurten Gipuzkoako Foru Aldundiarekin duten Katapulta programa horrekin, eta hortik hautatu ditugu hiru talde hauek jardungo direnak goizeko egitarauan, hau da, Merkatu Plazan edo Kale Nagusian egingo ditugun kontzertu horietan, eta hain zuzen hautatutakoak dira Sara Mansilla, laukote gisa etorriko dena, Juan Valls, bera bakarrik gitarrarekin kantautore modoan, eta baita ere oso fan irukotea igandean. Ezin ahaztu ere DJak eukiko dutela lekua, hain zuzen DJ Taira, Brasileko Sao Pauloko hiriko DJa, Europan barrena dabilena biran, eta ingo du ere saio bat Zarauzko itsaspasalekoan. Hori izango da ostiralean, Uztaiak 20-ean, eta 21-ean egongo da DJ Budin Naparra, ere bera oso ezaguna gure artean, girotzeko gune hori. Eta azkenik, ezin ahaztu Adarretatik jaialdia, nazioartekoa eta euskalduna, ba, nola Zarautzen ospatuko den, ba, nahi eta nahi ez Zarauzko talde bat ere egongo dela, eta aurten aukeratu duguna noski Buffalo irukotea, ederra nahiak eta Gorospek osatzen duten trioa eukiko dugu ere taula gainean Uztaiako gehian itsaspasalekoan.